jartzen zion guzti. Algo bat egin. Eta lasterketa buruan, geroz eta alde haundia bat. Iratiko kepak ere da buar. Jaietako batzordeko gidoiak, eman dizkio sariak. Hortzea da, eman dizko taldea. Mira, behari botilleraren falta zaigu, nola ez? Txarro! Txarro bat duen zaude. Txarro, ikutu pizka! Azkeneko jamaketan prestaketa denbora. Bat, bi, iru. Pinaketa erradio atxiki xamarra, etokietako plaza honetan. Eta hor txek, iran enkazaren mila. Ea, bani moio bide. Urretxuko apain jatetxea, urnietako zelai jatetxea, lezoko sagazulo erretenia, eta urretxuko Grafik errotulazio Gracias.
segundu, berdin? Berdin da, parea. Lehenengo vuelta andore. Sono, sono, sono.